Egunon, Zelan? ondo? Ondo, posten naiz. Bai, Bueno, zu? ni Mikel, zu? Ni Julen. Julen, urte askotarako. Bai, bardin. Bertakoa zara? Bai, ni muretar naz, bai. Posten naiz ezagutzi, Julen. Bai, ni be, bai. Eta, zenbat urte dazkazu? Nik 21. 21, zertzuaz ikastera edo Ontxe udaletxera. udaletxera? Bai. Udaletxea uda, ezta? Bai, berton deku udaletxe, bai. Pentsaren kuadernoakin eta unibertsitatera edo ikastera edo zora zela, baino udaletxera zoaz? Bai, udaletxe, hori be bai, baina oin udaletxera, bai. Eta zein behar duzu udaletxean? Bueno, herriko alkatienaz, bai. Ai, ba, Dios, ojo al Cristo, herriko alkatea. Bai. Eta, 21 urte esan diazu? Bai, 21 urte, bai. Pentsatzen dut, Euskal Herriko alkaterik gaztenetako izango zarela, ezta? Bai, gaztiena, bai. Gaztiena, ojo al Cristo, hementxe Bai. daukagu Euskal Herriko alkaterik gazteena. Hore, ba, zuri ezautzea. Eskerrik asko, bardin. Muruetarra, beraz, Bai. nola definituko zenituzke zure herrikoak, muruetarrak? Gu famili bat moduko gara, herri txikitsu bet, eta beti alkar lagunduten garenak. Basoa dekogu, itxosoa dekogu, nekazaritxe harremana dekogu, danetari dekogu. Bai, herriz. da, pixkat ez dauka ondartzari, baina bai itxasoarekin harremana badakazu, ezta? Bai, hor dekogu zaztirue, dinamitzeko portue, itxasarrotie bai, orduen danetari dekogu herritxean, bai. Beti izan zarete herri txikia edo norbaiti lotuta ere bizi izan zarete? Bueno, bere sasoien ginen Gernikeri lotute, Ai ba. 77 zen lotu ginen Gernikera, anezinoan, baina 87tik aurrera ja, barriro gara independiente. Independentziak zarete berriro. Ai, ba, Bai, beraz, bai, bai. hor 20 urte pasatzen ituzten, Gernikari lotuta. Bai, bai, bai. Eta nola ikusten duzu Murueta hemendik adibidez 40 urtetara, independiente? Independiente, bai, ez dago besterik. Bai. Eta ondoko herriekin eta ondoen ematen zarete, relazio ona dakazue? Bai, harremana oso ona da herrizen artekoa, eta bueno, baina batzuetan bai egoten dien piketxoketu hori, ba, normala da moduen herri txikitzen Sanuak artean. ez da, Bai, hori da. Eta adibidez, anekdotatxoren bat edo badakazuela herrikoarekin edo... Ba, forukoak az bai, egon zan behin pike bat, edo hori konteten da, nik enaben ez du, baina bueno. Duela urte asko, ez da? Bai, hori bai. Ba, Muruetan gizonak hartu dela trena, da foruko jaizetara izen zela juteko. Eta foruko mutiek enterezinen Muruetakoak bertara goazela, dana joan ziren tren geltokire, eta Muruetakoari itxaroten. Eta etorri ginean ba, Muruetakoak, ba, atiek sarratu ziren trenekoa, dana sakatu ziren barrura, eta Gernikera gota gizen. Bai, hori dinue. Beraz, bilege oso agintzuten, ez da? Bai, Gernikera, eta gero ba Gerniketi pa oinez forura. Oinez forura. Bueno. Izar zian guapoak edo... Ez dakit, igual bihurro okizkoen guri edo forun, ez dakigu. Edo igual dantza ondo egiten zenuten edo... Ez dakigu zeo izen zan, baina pase zan bai. Argitzeko misterio hortxe gelditzen zaigu. Julen, ba, mila esker, ezuk emandako pista hauekin herritarrak ezagutzeko irrigitan hau. Edertu eskerrik asko zu ere etortiarren, eta seguru oso ondo atenduko txola herri osan ziar Muruetarrak. Kontatuko izu gero. Edertu, eskerrik asko. Ondo segi, ibili, eta egun hona izan, Julen. Gero arte, bai, agur. Bueno, Julen, eskerrik asko informazioagatik. Julen kontatutako anekdotari esker, badakigu non sortu ziren Euskotreneko larga distantziako traiektuak. Bestela galdetu forutarrei. Bueno, Julen, ikusi dezue, Euskal Herriko alkaterik gazteena. Hain da gaztea, Julen, Inigo Errejon bere ondoan zaharra dela. Normalean, alderdi politikoetan sartzeko karneta askatzen dute. Juleni bere alderdien ez dakit karneta askatuko dioten, baina seguru nao diskotekatara sartzeko karneta askatzen dizutela. Bueno, Julen, ja, pakean utziko zaitut, Bilar ikastola, Bilar, oizko eki behar dezutat. Eskerrik asko Julen informazioagatik eta gora Murueta.